Inklusiorako eta parte hartzerako hezkuntzak aniztasunari erantzun behar dio haren adierazpen guztietan: hizkuntza, kultura, gaitasunak, sexu orientazioa, generoa, sozioekonomia. Eskubideen berdintasuna bermatzeko eta diskriminazioa uxatzeko, ikaskuntza diseinu unibertsalak ikuspegi globala, irekia eta malgua proposatzen du. Ingurune inklusiboetan, pertsona guztiek sarbidea izango dute. Hori lortzeko, kontzientzia hartzeko prozesu bat jarri behar da abian, gure erresistentziei aurre eginez eta gure begirada eta elkarrekin harremanetan jartzeko modua aldatuko duten konpromiso pertsonalak hartuz. Kanpo aldaketak egingo ditugu, gure barne eraldaketatik abiatuta. Beharrezkoa da inplikatutako pertsona guztien iradokizunak biltzea eta kultura, politika eta ekintzak berrikustea, baita oinarrizko alderdi batzuk berrikustea ere, hala nola, bizikidetzak bidea errazten die pertsona guztiei? Espazioaren arkitektura irisgarria eta mugikorra da. Komunikazioan multimediako elementu eta ikurrak erabiltzen dira. Aniztasuna marginaziorik gabe kudeatzen dugu jostailu neutroak erabiliz. Kontziliazioaren alde egiten dugu jardunaldiak egokituz, familiak barne hartuz eta harrera planak sortuz. Hizkuntzaren, ekonomiaren eta jasangarritasunaren inguruko politikan hainbat hizkuntza erabiltzen dira, birziklatzea eta materialen kooperatibak baliatzen dira. IKT-ekin eta berrikuntzarekin lan egiten dugu irisgarritasuna eta elkarlana hobetzeko. Bada garaia inklusioan eta parte hartzean oinarritutako hezkuntzan murgiltzeko. Gehiago jakin nahi baduzu, gida bat dugu informazio gehiagorekin hemen.